Egunon berriz ere, eh? Kaixo, egunon berriz. Bueno, Kataluniara begira jarrita berriena da Auzitegi Nazionalak agindutako polizia operazio hori bide batez oraindik zabalik dagoena, CDR deiturikoen aurka, Errepublikaren Defentsaren Batzorden aurka, terrorismo delituaren kalifikazioarekin. Zer deritzozu? Beno, ba, larritasun, ez, ikusten dugu, ez, azkenean berriro ere ikusten da nola estatuaren deriba autoritario bat badagoen Katalunian gertatzenaren ari denaren inguruan, eta gainera ba, ikusten dugu nola seguruenik horrelako ekintza antidemokratikoak ez direla bakarrik Kataluniarei begira egingo baizik eta estatu osoari begira, ez? Azkenian bueno, ba, desobedientza zibila terrorismo bezala bueno, kalifikatzea bueno, guztiz lekuz kanpo dago. Nik uste dut, bueno, gan ere zuen solasaldian oso ondo azaldu dezute, baina horrek ikuste erakusten duena da, ba, zenolako neurriak hartzen dituen estatuak kontrola galtzen duenean, ez? Eta estatu bate kontrolan galtzen duenean, gutxienez ikusten ari gara nola murrizketa demokratikoak egiten dituen, eta hor ba arriskua dago ez bakarrik Katalunian hau gertatzeko, baizik eta bueno, protesta osoa kriminalizatzeko, ez? Azkenean desobedientza zibila terrorismo bezala kalifikatzen denean behin, hau gero gertatu daiteke edozein protesta batean. Hitz egin dezagun, Kataluniako auzia neurri handi baten estatuko aurrekontuen negoziazioarekin loturik dago, eta EAJ-ak dio ez duela negoziatuko 145. artikuluak indarrean jarraitzen duen bitartean, baina zuk atzetik negoziatzen ari diren itxura hartu diozu. Zertan ikusi duzu hori? Beno, behitu, estatuko aurrekontuen inguruan entzun diogu EAJ-ari hitz egiten abendutik. Ja, abenduan Ortuzar jaunak esan zuen, bueno, zirudienez, ja, hauteskundeak egon zirela Katalunian eta Kataluniako auzia lasaitzen zela, gero hori horrela ez da izan, ba, ja, ziren esaten publikoki, ba, negoziatzeko gogoak bazituztela, ez? Gero berriro Kataluniako auzia berotu eta, bueno, uko egiten zioten horrelako negoziazioari. Orain ikusten dugu nola aurkezten diren aurrekontuak bueno, ba, hainbat inbertsio jartzen dituzten Euskadirentzako eta nola dirudite ia zuzenduak Eusko Alderdi Jeltzaleak hauek gainditu ditzan. Eta baina bueno, nik uste dut gainera Ortuzar jaunak niri harrigarria iruditzen zen gauza bat, gauza pare bat esaten ditu, ez? Lehenengo, lehenik eta behin 145 indarrean dagoen bitartean ez duela negoziatuko, baina bueno, 145 kanpoan geratzen bada, arazori gabe negoziatuko dutela. Beraz, hor zer gertatzen da, 24 ordutan Alderdi Popularra aldatu egiten dela, 24 ordutan antidemokratikoa eta zentralista den Alderdi Popularra errekin negoziatzeari uko egiteatik negoziatzera pasatuko egingo direla, zer gertatzen da hor 24 ordutan? Bale, 145 artikulua altxatu egiten da, baina negoziatzen ari zaren alderdia aldatu egiten da, edo berriro jarraituko du horrelako politika egiten, baita Kataluniari begira eta baita ere estatuko lurraldetasunari begira. Eta gero beste alde batetik, bueno, nire gustatuko litzaidake Ortuzar jaunak ez esatea bakarrik aurrekontu hauek ez dituztela negoziatuko 145 artikulua indarrean dagoelako, baizik eta baita ere prekarietatea ekartzen dutelako gaure pentsiodunentzat, prekarietatea ekartzen dutelako bueno, indarkeria matxistaren inguruan lan egiten denean, prekarietatea ekartzen dutelako bueno, ba, funtzionarioak dituzten lan egoeretan, eta horiek direlako bueno, ba, min egiten dituzten gauza jendearen zat. Eta zuretzat hori 145 bezain importantea? Niretzat, nik itxaiten dut, ni gutxienez egiten dut
aurrekontu batzuen balorazioa. Ze azkenean baita ere sartu behar gara aurrekontu hauek planteatzen dituzten gauzen inguruan. Biharre izatez, ostegunez, pentsioak eta estatuko aurrekontuen legea lotzen dituen mozioa aurkeztuko duzue, legebiltzarreko osoko bilkuran, besteak beste KPI, konsumo prezioaren arabera igoko diren pentsioak eta pentsiodunen plataformak egin dituzten eskakizunak, jasoko dituzten estatuko aurrekontuak aldarrikatzen dituzue mozio horretan. Horrekin zer egin nahi izan duzue, muga jakin batzuk jarri EAJ-aren eta PP-ren arteko negoziazioari? Claro, geure papera ere jokatu behar dugu hor, eta guk nahi dugu, gutxienez, negoziaketa bat egongo bada alderdiek egia esatea eta argi jokatzea. Eta argi esatea, bihar hor, Eusko Alderdi Jeltzaleak badu aukera bat, argi usteko, ea, naiz eta 145. artikulua, indargabetu estatuak ea jarraituko duen negoziazio batean Alderdi Popularrarekin, estatuko gobernuan dagoen, mundu honetan dagoen Alderdi Popularrarekin eta pentsiodunen eskaerak adibidez alde batera utziko dituen. Guk hori jakin nahi dugu eta uste dugu jendeak jakin behar duela eta horregatik, eramaten dugu legebiltzarrera eztabaida hau jendeak jakin dezan zein den benetako posizioa alderdi politiko bakoitzean. Legebiltzarreko autogobernu lantalderi dagokionez, lantalde horretan oinarrizko akordioak egiteko garai iritsi da. Zergatik ez da nahikoa zuentzat gai honetan EAJ eta EH Bildurekin batera gehiengo baten akordioa? Bueno, nik atzo azaldu nuen bezala, hitz egiten ari gara Euskadiko itun sozialaren eguneraketari buruz. Eta guretzat oso garrantzitsua da geure herriaren aniztasuna isladatzea, bai testuan eta bai akordioan. Baina baitare argi daukagu bidea luzea dela oraindik. Oraindik hainbat fase geratzen dira geure estatutua eguneratzeko. Geratzen dira oinarriak autogobernu ponentzian negoziatzea edo oinarri testu batera heltzea. Geratzen dira testu prozesu parte hartzaileak. Gero geratzen da testu artikulatuaren erredakzioa eta gero azkenik ja testu legal hori Eusko Legebiltzarrera jutea eta han gertatzen den negoziazioa izatea. Beraz, bidea luzea da eta hor gauza asko gertatu daitezke eta inork ezin dezake jakin zein izango dan estatutu hori aurrera eramango duen itun finala, ez? Bai. Ezin alderdiek eramango duten aurrera, baina abia puntu bezala nik uste dut ez ditugula jarri behar limitazioak aniztasunean. Abia puntu bezala hasi bar gara ahal dugun akordio zabaletik. Ose, azkenean oraindik prozesu luzea geratzen da. Eta gaur-gaurkoz adibidez, ze argi dago Alderdi Popularra ez dela bilduko, ez? Bai, autogobernu lantaldeko akordio zabal horretara. Argi dago, Alderdi Popularra momentu honetan ez dugu kontuan hartzen. Bueno, eta hortaz, gaur-gaurkoz ze konexio puntu daude EAJ, PSE, EH Bildu eta zuen artean? Bueno, ikuke baitare azaldu askotan ponentzian, ez? Hor, geometria aldakorra deitzen zaion gauza dago. Bueno, argi dago gutxienez Euskal Alderdi Sozialista, Euskal Herria Bildu eta gure artean eskubide sozialak blindatzeko hor koinzidentzia bat badagoela. Eta, Euskal Alderdi Jeltzaleak negoziatzeko arazorik ez duela. Beste alde batetik, badakigu hor bakaudela hiru indar erabakitze eskubidearen inguruaren aldeko posizio bat badugula, gure ezberdintasunekin, baina gutxienez printzipio politikoa aurrera eramateko badugu gure borondatea, eta Alderdi Sozialistak, gutxienez hasiera batean ja plantatu genuenean gure bi mailen proposamena eztabaidatzeko aukera ematen zuten. Eta hor guk nahi genuen gai honari buruz lan egitea, gutxienez formula bat aurkitzeko danon artean, bai estatutuaren barruan edo estatutuaren kanpoan erabakitzea eskubideari buruz akordio batera heltzeko. Eta gero, beste hainbat gauza, euskararen inguruko eskubideetan,
Erabakitzeko eskubideari dagokionez, Kanadako argitasun legearen parekoa da, proposatu duzuena, Jaurlaritzak orain gutxi galdeketei buruzko zuzentaraua ere proposatu dio Europako batzordeari, zer diritzazu Urkullu lehendakariaren dokumentu horri? Beno, behitxu, guretzat garrantzitsua zan eta garrantzitsua da, eta horregatik eraman geruen autogobernu ponentziara, euskal alderdien artean itun bat lortzea, bueno, Kanadaren estilokoa ez, eta galdeketen inguruko aguk, deitzen genion argitasun ituna. Ikusi dugu orain nola Urkullu lehendakariak argitasun zuzentaragua aurkeztu duen Europarako, eta geure ideia hartzea beti ondo irudituko zaigu, baina egia da ere nik uste dut dudala momentu honetan Europan egoten ari diren aldaketak ikusita, bai hango gobernuetan eta baita ere askotan kezka demokratikoa erakutsi behar dugu gertatzen ari denarekin, zaila ikusten dut lurralde batzuen burujabetza hobetzeko edo handitzeko bidea hartzen duen zuzentarau bat aurrera juteko, baina azkenean bere ideiaren muina eta gure ideiaren muina antzerakoa da. Zuek edozein modutan estatuarekin itundutako galdeketa bat proposatzen duzue, gaur egungo legediak gaindituko ez lukeen estatutu baten araberakoa. Ze galdeketa modu jasoko zenukete estatutu berri batean? Hor, lehenengo eztabaida da, ea bide hau hartzeko estatutuaren barruan edo estatutuaren kanpoan egon behar den itun hau. Bi lekuetan egon daitezke, guk bi bide paralelo jartzen genituen mai gainean, ez? Estatutua aurrera eramatea, hainbat gauza blindatzeko, eta gero beste mai batean itun hori eztabaidatzea ikusteko baita ere ez bakarrik badagoela akordio politiko bat estatuari eskatzeko bai lege bat sortzeko argitasun legearen inguruko adorolako zerbait, baizik eta ikusteko ze nolako tresnak genituen ahalmena izateko estatutuan sartzeko horrelako galdeketa bat. Guk beti prozesu luze bat aurkezten dugu. Referendumarekin ez dugu arazorik, de hecho guk aurkezten duguna beti da referendum bat, baina referendum bat prozesu baten barneko tresna izan da. Hau da, lehenik eta behin estatuarekin negoziatu zenolako baldintzetan emango den referenduma, zenolako galdera izango den, edo ze argitasun legeak izaten duen bezala, ez, galdera argi bat izatea, gehiengo argi bat izatea aurrera eramaten duena referendumaren baiezkoa edo txezkoa, eta gero behin hau bukatuta beste prozesu berbera jarraitzen du, ikusita zein den herriaren borondatea, baina negoziatu borondate hau ahalde neinean betetzeko. Lehen hasi dugu elkarrezketa aipatuz memoriari lotuta eta estatuko biktimen aitortzari buruz lortu duten akordio hori AJ-ak, PSek eta EH Bilduk, eta zuek ere bat egingo duzuela, zuek proposatutako ekimen batetik abiatutako akordioa izan bailiteke, bakegintzari dagokionez gizarte foroak aurreratu du eta uda aurretik iragarriko duela bere desegitea. Ze sekuentzia da elkarrekin Podemosek, kasu honetan Podemosek zukidazkari nagusiak espero duzuna? Azken pausua gutxienez etaren funtzionamendu normalean, ez, guk hasieratik eskatu genuen armagabetzea lehen bailen heltzea eta baita ere disoluzioa lehen bailen heltzea, eta orain dirudienez disoluzioa helduko da ekainean edo ekainaren inguruan. Oraindik ere hainbat galdera daude, ez? Badijoa argitzen pixkanaka, baina oraindik baditugu hainbat galdera, jakimarko dugu ea disoluzio bat den edo erakundea hor geratzen den geldituta, baina bakarrik desmobilizatuta, eta ikusi beharko dugu ere erakunde hori konformatu dituzten pertsonak zenolako
autokritika egiten duten edo erreflexio etikoa egiten duten. Zer nolako egin beharko lukete zuen ustez? Guretzat uste dugu beharrezkoa dela erreflexio etiko bat egitea, argi geratzen den egindako mina injustua egin izan dela, eta hiltzea ez dela ez bakarrik gaizki dagoela orain, baizik eta beti egon dela gaizki. Guretzat beharrezkoa injustu adjektiboak joan behar du derrigorrean, hortaz baita ere zuen parametroetan. Claro, eske bestela ez da agertzen, egindako mina badakigu egin dela, eta beraik badakite egin dutela, eta hori aitortu egiten dute, baina balorazio etikoa ez da nik mina egin dudala aitortzea. Hori danok dakigu, bai, baizik eta egindakoa injustua izan dela, eta ondila hainbat pertsona horrelako sufrimenduak jasan egiten dituztelak injustuak direla, inoiz ez delako justua edonor hiltzea. Datorren urtean udal eta foru hauteskundeak eta Europako Parlamentua aukeratzekoak egingo dira. Duela gutxi amaitu duzu zuen militanten arteko bozketa, eta bozketetan beste alderdiekin batera eta zuen izena garbi azalduta agertzeren aldeko apustua egin duzu. Atzo Ekuarekin egin zenuen bilera, ekologistak gustora agertu dira zuen koalizioarekin. Noizko espero duzu haien behin betiko iritzia hurrengo hauteskundei begira? Bueno, orain lehenik eta behin itxaron behar dugu bai Eko eta bai Ezkeran Hitzaren barne prozesuei, ez? Azkenean guk zuk esan duzun bezala egin dugu geure kontsulta, eta hor 183 batekin geure militantziak esan dio baiezkoa konfluentziari, baiezkoa koalizio batean jutari, eta baita ere geure izena hor agertzari, beraz. Horrek asko errazten du Elkarrekin Podemos izena izateko urrengo koalizioarena, baina itxaron beharko dugu Ezkeran Hitzak eta Ekok beraien asanbladei galdetu beharko diote zenolako baldintzetan joan nahi duten horrelako hauteskundetara, baina guretzat lehen bailen akordio bat lortzea izango zen desiragarria. Azkenean lan handia dugu 2009-erako, guk uste dugu emaitza osonak ekar ditzakela horrelako koalizio bat errepikatzea legebiltzarrean. Zorain arteko inkestek ez dute horrelakorik esaten, legebiltzarkide galera bat aurreikusten dizuete, ITB Focus inkestak eta Jaurlaritzako soziometroak. Bueno, egia da, legebiltzarkide baten galera badaukagula, ITB Focusek eta soziometroak esaten digunari, ITB Focus seria ikusten badugu, jeitsi ginen bi azken inkestetan, eta berriro hasi gara igotzen, baita ere orain atera diren inkestak estatu mailan hasi gara berriro igotzen, argi dago azken urtean 2017 ezala urte on bat izan eta hor galera bat izan genuela, baina dirudienez berriro goraka goaz. Hemendik aurrera amaitzeko, hautagaiek zuen kasuan behintzat alderdiko kideak izan behar dutela adierazi duzu, hau azpimarrau zergatik? Bueno, niko horre egia da horrelako berriak agertu egin zirela nik gauza esanako gauza baten inguran, baina nik uste dute argitzekoa dela. Euk ez diogu uko egiten gizarte zibilatik datozen pertsonak gure hautagai bezala erabiltzeko, baina egia da ere horre hainbat herritan badaudela militante asko lan handia egiten dutela, bai daudela ere zinegotziak alderdiren barruan formakutza jaso dutela, eta baita ere zinegotzi bezala lan egin dituztela, eta hor baditugula hainbat apostu egiteko esan nahi nuen. Esan nahi duzu independienteak bai, baina gutxiago militantei eta lanean ari den jendeari bere lekua eman. Hori da, bere lekua ematen, eta baita ere ez galtzen orain arte lan udaletxetan edo udaletxetan dauden jendeari laguntza ematen lan egiten duten jendearen formakuntza eta talentua, ez? Balander Martínez, Euskadiko Ahal Duguko idazkari.